gaur egun, dauden aukera horiek internetek zabaltzen dugu, edo nondik interneteko konexio bat izan da, batzuetan ordainduta agiriaren truke eta beste batzuk, ikasteko modu berriak ateratzen ari dira. Eta esaten dugun hau, Massive Online Open Course ikastaro masibo ireki hauek, ematen dute aukera oso kontzeptu erraza da ulertzeko, ez? Unibertsitate honenak digitalean, plataformetan jartzen dituzte doain, beraien ikastaro prestigiotsuenak edo beraiek nahi dituztenak erakutsi eta bar, eta milioika eta milioika pertsona apuntatzen da, izena ematen du, eta azten da egiten ikastaro hori. Orduan, honek implikazio asko ditu, ez? Nik esplikatzen dudanean hau, edo beste irakaslei, edo ikasleekin eta bar, eta esaten didanen, hor ikusten ari gara batzuk, ez? Plataforma asko daude, egiteko ikastaro hauek doain, gero aipatuko ditugu batzuk, eta orduan zuk bakarrikin behar dezu da, zure izena eman, eta listo. Eta orduan, pedagogikoki bi aukera egoten dira edo, ez? Bata izaten da, kurtso masiboak edo, konektibistak direnak. Horrek esan nahi du, proposatzen direla lan batzuk eta lantaldetan edo foroetan edo zure blogean edo interneteko sare zabalean hortik zehar zure ebidentziak, ikasketa ebidentziak proposatzen zaizkizu, material batzuk ematen zaizkizu eta gero zuk zure bidea egiten duzu. Eta beste batzuk izaten dira, askotan ikusi ditugun horiek bideoak, oso gaur egun unibertsitate guztiek egiten dituzte beraien edukiak plazaratzeko, bideo formula horrekin, gero test batzuk, edo nik zure lana zuzendu zuk nerea hori da posibilitate bakarra milaka ikasle dauden mokoietan, ez? Orduan daude, esan dezakegu lan nagusiki aterata eta gero hortiken aurrea ordu askoko ikastaroak dira, gero esango dugu agiriaren inguruan, akreditazioaren inguruan, edo nola balio duten edo ez duten balio, baina, zuk eskura dezakezu jakintza, edozein unibertsitateko, baina esan nahi dut, edozein esaten duten Harvard, Stanford eta edozein unibertsitate. Eta irakasle prestigiotsuenak, Titulazioa baliogarria da, norentzat da, non topatu dana? Bale, hor, dauzkeu pila bat plataforma, baina norbait nahi bali badu errez topatu, moc.esen daude ingelesez eta gaztelaniaz. Eta hor bilatzaile badago, eta hor jartzen duzu informatika nahi dut, edo argazkilaritza, edo makramea, egongo da beti edo literatura, baina arantxa ikusten nahi naizela hor, edo literatura, edo beste, edozein gai topatu adimen artifiziala, orduan zoragarria da, eta orduan izena eman, eta 4 asteetan, edo 5, edo 6, edo 2 hilabete, 3 hilabete, edo bakoitzak irauten duena. Eta orduan, bi modalitate edo egoten dira, ez? Bata da, zure jakintza esparru hori zabaltzeko egitea, eta zure garapen pertsonalerako, ez akreditazio baten bila zoatzelako, baizik ikasi nahi dut, ikasteko gogoa dudalako, eta nahi dudalako pertsonalki edo profesionalki garatu. Oain, profesionalki nahi bali baduzu garatu, seguruenik eskatuko dizue agiria. Honek, mundu honek guztiak ekarri duena da, bere horretan akreditazio modu berriak. Eta badira unibertsitateak ematen dutenak agiri bat, orduan ematen dizu aukera, ikastaro osoan zehar ze jende asko nola hainbesteko aukera dagoen eta hainbestera apunta zaitezken, askotan etza iristen eta utzi egiten duzu. Egia esateko, jende askok hasi eta gero utziten du denbora kontuengatik eta bar. Orduan, iristen ikastaro osoan zehar ikusten balin baduzu bukatzeko aukera daukezula, ematen dizuet denbora guztien aukera ordaintzeko agiriagatik. Orduan izaten da oso gauza 40-50 euroan edo, eta ematen duten agiri hori baliogarria da, ze akreditatu egiten da nik inun bat estatu batuetan, eta eskatzizu argazkiarekin, agiriarekin dena internet bidez egiten duzu, baina badaude sistemak hori ziurtatzeko.
Eta orduan egin dezakezu hori, ordaindu gabe edo ordainduta. Sinadura faltsu barik eta dana. Bai, hori da. Ez ondo zure aurpegiarekin jarri, eta gero onlineen ere sistemak daude, batzuk oso intrusiboak dira, baina etengabe froga bat egiten ari bazara, baden guzti zure argazkiak hartzen dituzte. Non ikus dezake guztio zer? Mok jarrita bilatzailetan aukera pila bat, baina gero plataformak eta bar, eta gero agiriarena, zehor utzi dut. Agiri mota berriak ere, dominak edo badgeak, pixkat ezagun egiteko termino hau, eta badge horiek dira betiko agiriak, baino metadatuak dituztenak, orduan digitalak izango balie bezala. Eta orduan horrek dauke lotura baita ikaskuntza aprendizaia informalarekin, eta badaude plataformak interneten, non izena ematen duzun, eta zure agiri extraofizial horiek edo beste agiriek beste modu batetik muken bitartez eta lortutako horiek hor gehitzen joan zaitezkenak, ez? Eta orduan, plataformetara hueltatuz eta batzuk nahi balin bada pixkat ikusi, bat oso ezagunek Coursera izan liteke, Courseran hor gauza denetarik dago, gai pila bat eta bar, eta gero Udacity ere izan liteke beste bat oso ezaguna. Hemen gehiago da teknikoak dira, informatikara begiratuta, webak, horrelako jakintzak. Gero, pixka berezi xamarra, edX da bat oso ezaguna, edX horrela jarrita, hortxe batzuk ikusten ari gara, eta edX horretan daude Stanfordeko mitekoak eta horrelakoak, jakintza esparru guztietakoak. Gero beste bat nahiko berezi eta Udemy. Udemin egin litekena da, han bertan eskaintzen direnak egin. Ikasi eta hori, baina ordaindutakoak dira. Eta gero, zuk ere eskain dezakezu, zure ikasketa edo zure ikastaroa eta bar. Nik hor jaso nuen bat, ordaindu egin nuen, eta oso interesgarria, orduan batzuetan merezi du beste edozein zerbitzu izango alitz bezala, ez? Orduan, gero adibidez, badago bat Espainiako gobernuak edo hezkuntzan badauke bat EducaLab eta irakasleontzako oso interesgarria da, kompetentzia digitala, bestelako kontu guztiak. Merezi honetan guztian inbertitzea, baina esan nizun ez daukat denporarik ezertarako, eta segulako korte eman zenidan, orduan ez zut esango barriro. Ez daukat denporarik ezertarako. Nahi izan da badauelako. Merezi du, honek sekulako lehina daukarrelako bebai, azkenin geuretzat da, eta geure jakintzarako da. Bainaren bat, honek guztiak? Baina gauza guztiek dituzte bainak, eta asko oso kritikatuak izan dira, batez ere irakasleon bildurragatik ematen duelako honek irakaslea, ohiko unibertsitatea betikoa, eta hori zalantzan jartzen duela, ez horrelako gauzek, baina ikusten da gauza nire ikuspuntutik bintzat oso osagarriak direla, ez? Bi gauza oso ezberdinak dira, zuk nahi bali baduzu betiko edo behintzat tutoretza pertsonalizatua zuri emango izuena, erreferente batzuk, bestelakoak ez dezu hau egingo, eta bitartean nuain egiten ari direnak dira mok hauek espuk edo, txikiagoak, gauza oso konkretuak, orduan pilula antzekoak, orduan pixka nik ikusten gehiago zure kurrikulum hori osatze aldera. Eta hori interesatzen bat zaizkizu agiriak eta horrelakoak, ze hori oso interesgarria izango da, hemendik aurrera, ez da bakarrik zure unibertsitateko titulazioa nahikoa izango, baizik beharko dituzu, bestelako gauza asko erakutsi ikusteko, gaur egun dozen lanetarako ez talako bakarrik, eta hau komentatu dugu behin baino gehiagotan, ez talako garrantzitsua bakarrik zure titulazioa, baizik badaude beste trebezia, beste jaiotasun batzuk jakin behar direnak, eta gaur egun unibertsitateetan eta bestelako hezkuntza batez ere bekoekin eta abar hasi da gehiago kontuan izaten eta da pertsonalitatea, lanean kooperatzen duzun, ia badakizun talde lanean aritzen, moldatzeko erreza zaren edo moldatzen zaren bestekin edo ziurtasun eza badakizun kudeatzen, badaude bestelako goza batzuk
lehen hezkuntzan kontuan izaten ez zirenak, eta orain zure kurrikulumaren barruan. Orduan, soft skills edo deitzen zaien horiek, horiek denak osagarri gisa oso interesgarria izan liteke bidea. Baina, bueno, kritika honena da, norbeak probatzea, olako bat egitea. Coach moduan kontratatuko zaitxut olako egunen baten. Eta ez zeu entzun da gauzak egiteko gogoa sartzen zaidalako. Eta neun eure bururi, hau egin beharko nuke, baina probatu bat, eta gero, nahi ez baizu, utzi. Orduan, inok ez zaitu behartzen bukatzera, maitzera. Orduan, hau dena izan barrauke autoregulazioa. Ze ona, probatu, plazerra, despasaizu gustatzen utzi. Ze ondo. Karo, ez hau inor, eta ez dut aipatu ezer, baina euskeraz ere egin ditugu batzuk, Osea, egon dira hemengo, bai Mondragon Unibertsitatean, Euskal Herriko Unibertsitatean, UEUn, egin dira horrelako ale txiki batzuk. Esan nahi nuen, zebestela, igual, euskeraz ere izan ditugulako. Bueno, ikusten da bilena telebista, gonbidatu bebai, MOOC, jarrita, edozein bilatzaileetan bebai, informazioa agertzen dalako, ez dakin non irakurri duten, Harvardeko kurtsu bat, inteligentzia artifizialari buruz, 160 milioi jarraitzaile kurtsuarenak eta bartazkanien oso interesgarria da eskura dagoena. Garbi dagoena da, ez dela betiko ohiko sistema ebaluazio kontuetan. Orduan, garbi ikusi behar da, zein dan helburua, zertarako nahi dan, eta hori, eta politena mundu honetan da, ikasten jarraitza, eta ikasteko gogoa izatea. Hori, juten ez bazaizu, bira hortxe haukezu mundu osoa zure eskura.